bakoitza liburu ireki. Festa txikiak balkoietan ta polizia leiotan, kanpora beha beti barrura begiratzekotan. Ahotan nor kostu dita pirila, nor izan da lapurrixia, nor kostu dita pirila, non da denboraia, nora joanaren bila. Ekonomia babesteko bihurtu gintuzten zenbaki, zeinek nola eta zergatik bakoitzak daki. Aspaldiko lagunei deitu auzoko egin on, kaiolan txori bati atea zabaldu genion. Zer dion nor kostu dita pirila, nor izan da lapurrixia, nor